Ukalauko artxiboetatik hartutako irudiak eskaintzen ari gatzaizue. 1984koak ditugu, Asti futbol zelaian, Reala eta Athletic aurrez aurre genituen. Kirol elkarteak 50. urteurrena betetzen zuen eta zarautzak eman duen futbol jokalari ezagunenari, Jose Angel Iribar atezain handiari omenaldia egiten zitzaion. Bertan izan genituen beraz, Gipuzkoa eta Bizkaiko bi talde nagusienak, baina erne zeren gaur arratzaldean ere, bi talde hauen bigarren taldeak Astin ikusi ahal izango ditugu, Sanse eta Athletic B. Arratzaldeko 6:30 hasiko da partida Asti futbol zelaian eta etorkizuneko Errealeko eta Athleticeko jokalariak gure berdegunean ikusi ahal izango ditugu. Beraz, futbol zaleak oporretan gehienak badakizue zita bat duzuela futbolarekin gaur 6:30 Astin, Sanse eta Athletic B taldeak aurrez aurre ikusi eta etorkizuneko jokalariak nola datozen ezagutu ahal izango baitituzue.